E, iruzur Fiskala eta Elusio Fiskala kezka iturri dira oroar administrazioaren txat, zen neurri berri hartu behar dira zure ustez e, iruzurraren maila murrizteko. zego? Bataia da hartu dugu, e, hau da, baliabide gehiago jarri, pertsona gehiago jarri lanean. Guk e, ikuskarien e, langile kopurua haunditu indugu, eta hori emaitzetan bereala e, ikusi da. Eta bestea, langilei lanean ustea niretzat izugarrizko sorpresa atsegina izan da, profesional osonak daudela hogasunean, lana osondo egiten dutela, eta lanean utzi emaitzak lortzen diela. Baina, zoritxarrez, jaso ditugun eta jaso ditugun informazioa dira, Aurreko legealditan etzitzaiela lanean uzten eta espreski izatez hitzaiela mesedez enpresa hauez ikuskatu beste hauez eta beste hauez. Eta nahi hori, duzu Gipuzkoako aurreko aldundiak gaur egungo teknikariei zuzeneko espresuki aginduak ematen zizkiela, enpresa batzuen e, zenbakiak be, ez begiratzeko? Bai, kasu batzuetan bai. Kasu batzuetan nik badakit zenbait enpresa motetan eta SPak nolabait aurten emaitzari bikainenak emandutenak bere garen izan zela SPAk ez ikuskatzeko, eta gaina SPAi beraiei eragindu zitzaiela, zuek ez goi ikuskatuko. Eta hori, oso lari hiru zen. Eta ze enpresa mailari buruz edo, zen neurritako enpresari buruzari gara izketan? Haundiak, oso haundiak, SP izateko gutxinez, iru milioitik gorako kapitala behar da. Enpresa haundienak, izan dira, behin eta berriz EAJaren mesedeak jaso izan dituztenak. Eta zuek egin duzu ez, eta hau egin berden lekuan? Bai, bai, guk egin dugun lehenengo gauza izan da, teknikari propaz, proposatu dizkiguten enpresa guztiak ikuskaritzen sartzea. Denak, nik zuzendari izan izan bitartean, ez